Hemen gaude Nagusilan elkartearekin, aurten bere 25 urteurrena ospatzen duela eta beste jarduera bat antolatu du, BAE, adinik gabeko bizikleta elkartearekin, elkartearen laguntzarekin, ez? Eta Legazpitik egingo dute ibilbide bat, eta konpainia eta boluntarioen eskuzabaltasunaz gozatu ahal izateko. Desde el ayuntamiento, apoyamos, como no, a Nagusilan y a BAE por este tipo de iniciativas que no solo es un paseo, sino que es una forma de compartir experiencia, de alguna manera, dar ese cariño, esa atención que dan los voluntarios y que lo hacen en todas las actividades durante el año. Plazer handia bada, beste behin hemen Nagusilanekin eta kasu honetan ere BAE elkartearekin ekimen honetan denbora hau partekatzea. Sekulako ekimena iruditzen zaigu, ez? Gaur txirringan ibiliko die herrian zehar, bai desgaitasun fisikoa duten pertsonek eta baita ere adineko pertsonek. Aurten, dakizutenez, Nagusilaneko 25. Urteurrena da hemen Legazpin, eta beti bezala zoriontzeko tartea edo aitzakia ere bada gaurkoa. Beraz, eskerrik asko Nagusilaneri egiten duen, egunero egiten duen lanagatik, eta nola ez, ekimen hortan parte hartzeagatik. Y creo que esta es una iniciativa que es muy del estilo de Nagusilan, casa fantásticamente bien con sus iniciativas diarias, y los usuarios hoy podrán disfrutar de un paseo en bicicleta. El tiempo además nos acompaña, así que esperemos que lo disfruten, que es de lo que se trata. Gaur Nagusilanek beste ekitaldi bat dauka martxan. Aurten egiten ditugu 25 urteurrena, eta jardunaldi pilo bat dauzkagu aurtengo, eta gaurkoa da nahiko berezia. BAEkin, bizikletan adinek ez ekoekin batera, egin behar dugu ibilalditxo bat, eguneko zentrokok, Garagunekok, Meaztikok eta Egoitzakokin. Orduan, zertaz doan bizikletan adinik ezeko saio hau? Bada txirringa berezi batzukin, paseo batzuk eman Legazpian zehar, eta baita da jendea, zailtasun hau daukana ibiltzeko, aukera bada beraientzat baita, txirringa hauen bidez, egiteko Legazpitik zehar, buelta batzuk. Orduan, nik uste dut ekitaldi oso polita dala, nahi dugu Legazpik ezagutzea ekitaldi hau, berriro errepikatzeko, behin egin gendun, baina gaur berriro egin behar dugu. Eta gure asmoa da hori, errepikatzea, ikustea jendek zer dan eta hurrengo baterako, animatzea. Pues muy bien, muy bonito, el paisaje muy bonito. Fíjate qué conductores, ni marearnos ni nada. Yo es la primera vez, mira, me ha parecido muy bien. Nos llevan despacio como yo, eso, para no marearme, y muy bien. Pues muy bonita porque es un sitio por donde no hay vehículos mayores, ¿no? Y se va muy tranquilo y muy bien. Yo los paseo todos los días que no llueve. Bajo de la residencia y esta zona es la que ando todos los días. Pero sí, es que lo de hoy ha sido muy distinto. No hay que darles a los pies. Yo aconsejaría a todo el mundo que se dé ese recorrido, porque es bonito, muy tranquilo y muy bien. Es una experiencia más dentro del voluntariado de Nagusilan. Hoy hemos aprovechado el día de hoy para, de los tres centros que tenemos concertados para esta mañana, sacar a los usuarios a esta nueva experiencia de lo que es el BAE, bicicleta en adinik ez. Y yo creo que a algunos tal vez se les está haciendo un poco largo, pero los que están montando en las bicicletas y dar la vuelta a lo que es del Tipitapa, que en vez de hacer andando hoy, lo estamos haciendo en bicicleta, yo creo que la vuelta en sí y lo que es la experiencia de andar en este tipo de bicicletas les está gustando. Yo y mis compañeros, como voluntarios de Nagusilan, Para nosotros también es una experiencia más, porque no conocíamos este tipo, vamos a decir, de salidas en bicicleta y tal, y bueno, con el grupo de Nagusilan y algunos otros voluntarios estamos llevando el día adelante y nos está gustando esta nueva experiencia y yo creo que con el tiempo se podría repetir.